Ba ez, lasai, Tabakalerako eraikinean ez dago itokinik, argitasun handia sartzen da zenbaitik, baina besterik ez. Eta eurizaparra da, entzuten hasi orduko, gure ondorengo gonbidatuetako bat, Euskadi Irratiko euritantaz galdezka hasi da. Eta Tere Beloki, hortaz, ba omen dakizuzuk zerbait. Kaixo, arratsaldeon hemen Miramondik, Euskadi Irratiko euritantaz nik? Zaltzarazu noizbait euritanta izan hemen Tabakaleran? Bueno, ez esan, Donostiako Impact Jaben teoria lantzen duen kuadrilla arrimatu zaizuenik hor Tabakalerako pasara. Ba, nola asmatu duzu, bai, hemen ditut Berena James dago alde batetik, ULABeko arduraduna, eta Impact Jabeko komunikate arduraduna, arratsaldeon. Arratsaldeon. Rita Aldabaldetreku ere bai, teoriako bideratzaile eta erabiltzailea, arratsaldeon, topaguneko kidea ere bai. Arratsaldeon. Eta Antonio Casado, teoriako azken ikastaroan parte hartu duen Euskal Herriko Unibertsitateko kidea. Kaixo, arratsaldeon. Eta nire euritanta kidea Donostian, teoria lantzen hasi zirenetik 5 urte bete direla eta urtarrila amaieran egin zenuten ekitaldi horretan. Arratsaldeon hiruroi, Kaixo, Tere. Eta beinontara ezkero Antonio kontatu egin beharko dugu euritantaren kontu hau, ala? Edo behar bada berenak. Zergatik jarri gintuzun ekitaldiaren amaieran, Berena, eguraldiarekin zerikusia duten soinuak egiten batzuk, eta beste batzuk animalia soinuak egiten? Galera ona da, Bueno, teoriari buruz hitz egiten ari gara, eta teorian parte oso garrantzitsua da, gure harremana, gure artean, sozietatearekin, baina naturarekin ere. Eta natura gela honetara sartu nahi nuen. Eta esperientzia hau han edukitzea, esortzea, niretzat oso garrantzitsua izan zen. Eta bai, ez dakit ea badakizue, baina teorian ez dakigu. Terek bai, tere horregon zelako, baina beste guztiok. Apunte batzuk hartu nituen, baina ez pentsain erresa denik dena barneratzea, Ba, oso zaila da saltzea eta ulertzea askoz gehiago, baina, bueno... Saiatuko gara. Hori da. Eta, bueno, hiru ebaki daukagu gure sistema aktualetan, eta maila desberdinatira, eta ebaki ekologiko daukagu, ebaki sozial bat daukagu, eta gero espiritual bat ere. Eta, bueno, ebaki ekologikoa lantzeko, izan zen nire asmoa. Ariketa hori, ez da? Eten ekologiko hori edo naturarekin dugun, gaur egun dugun eten hori nolabait ere gainditzeko. Ekitaldiaren amaiera izan zen hori, baina dena esaten hasita, amaitzeko moduak adina harritu ninduen hasierak. 7-8 minutuz, entzutera joan ginen guztiak zutik jarri, eta begiak itxita genituela, arnasa sakon hartu, eta meditazio saio bat egin genuen, ariketa bideratu zuen taldekideak esan zuenez, aurre iritziak alde batera utzi, eta denok entzuteko prestatzeko. Ekitaldia hasteko oso era zela aipatu zenuen zuk, Berena? Bai, hori esan oran bezala, harremana gure harremana gure buruarekin ere oso garrantzitsua da. Eta gure barnearekin konektatzeko meditazioa oso erabilgarria da, eta teorian edo ULABen asko erabiltzen da, eta horregatik han ekitaldean ere sartu dezakegu. Aitortuko dizugu irratian ere litzaigukela gaizki etorriko, tarteka geratu eta arnasa sakon hartzea, gure belarriekin entzuten jarraitzeko, baina beste bat da, bueno, badakizu gure martxa. Gaur irratiaren mundu egunean Donostiako Tabakalerara etorri gara, eta hemen 5 urte daramatza ULAB laborategiak Impact Hub sarean, Otto Skamerrek mundu guztian zabaldu duen teoria lantzen. Zuok hirurok noiztik duzue teoriarekin harreman hau? Nik aurreko udaz ezagutu nuen, baina berehala oso ezaguna egin zitzaidan, ze nolabait filosofia irakaslea naiz, eta teoria multzo bat da. Eta bertan daude soziologiatik etorritako ideia batzuk, filosofiatik, eta nolabait dena pakete batean eskaintzen dizu praktika mordo batzukin. Niretzat iaia garrantzitsuagoak dira praktika horiek atzean dagoen teoria baino.
Orduan, baina Berena eta Rita ezagutu nituen gero irailean ikastaroan hemen abiatu ginenetik. Beraz, hemen bertan tabakaleran ezagutu zin. Hemen hasi zen dena, zuetzat. Esan genezake Euskal Herrian hau dela bakarra. Nik justu honea etorri, tabakalera eta Impact Hub ezagutu nituen justu aldrebez, U-teoriaren gatik. Nik U-teorian berri izan nun duela 4 urte edo, Suezian inun master batean, eta han bai kursoko edo masterreko metodologian txertatuta zen metodologia bazan, eta klasian bertan ere genokan gure praktika taldea. Eta honea etorri nitzanion bueltan, izan zen berremen ere seguru zerbait badaola. Eta bilasin nintzen interneten U-teoriak edo duen komunitatean, bertan inskribatze geha mundu guztian dauden praktika komunidade guztiak, eta hor ikusi nun hemen Impact Hub entzeola bat, eta gerturatu nintzen, eta hor... Beren alenik azkar batean esan dut, eta ez dakit sikiera ondo esan dudan, baina zer jakin beharko genuke Otto Schammer jaunaz, horrela esaten da? Otto Schammer. Schammer, horregatik, ondo dago beti dakienari galdetzea. Zer jakin behar dugu berari buruz? Bueno, berak U-teoriaren fundatzailea da, eta Massachusetts Institute of Technologyko irakasle eta ikertzailea bat da. Eta han bere ikerkuntza beti izan zen galdera tronkal bat, nola lortu dezakegu gizatearen eraldaketa. Eta U-teoria bere erantzuna zen galdera hautzat, eta ikerketaren emaitza izan zen. Berena, handik bideratzen aldira zuek udazkenero eskaintzen dituzuen online ikastaro horiek? Beraiek, Presenting Institutetik daukate ikastaro hau, online ikastaro bat da, baina bideo asko proposatzen ditu, dinamika asko ere, eta asko zerazagoa da taldean egitea dinamiko hauek. Eta horregatik, eta potentziagatik, hemen antolatzen dugu urtero kurtso bat, hau praktikan hartzeko. Berenak lehen azaldu du zer den U-teoria, edo laburpen txiki bat esan du, ze berak ere esaten zuen hau ulertzeko denbora behar da, baina behar da, Rita eta Antonio, zuek azaldu diezagukezue zuentzat zer den U-teoria, edo zergatik den garrantzitsua zuentzat U-teoria? Nik esango nuke, nik erabiliet oso maila pertsonalian, U-teoria berez beraldaketa sozialeko zehatzean bezala, sortu zen bezala eta hortako tresna oso ona den bezala. Aipatu ditun 3 etenetako bat, justu danez, norbeakiko edo gure buruakiko dakaun eten hori eta gizarteakiko dakauna, eta naturakiko baita ere, maila personalian oso baliotsua da. Orduan nik biziet askotan oso tresna pertsonal bezala eta gero gaina esportagarria dana gizarte moduan. Orduan, nola definituko nuke, niretza da praktika horiek gero eta zureago egin da, mundua ikusteko, entzuteko edo behintzat pertsibitzeko beste ikuspuntu bat emateizun metodologia bat, eta gero hor ikuspuntu berri hortatik gaina aritzeko ere tresna ezberdinak emateizkizun metodologia bat. Bai, bat nator Ritarekin, eta praktika horiek oso, nik lan egiten dut Euskal Herriko Unibertsitatean, eta praktika horiek nire ustez oso lagungarriak izan daitezke edozein ikasle, irakasle edo ikerlarientzat. Ni saiatzen naiz praktika horiek bere ganatzen, eta nolabait Berenak eta Ritak aipatu dituzten arrakala horiek, ebaki horiek nolabait gurutzatzen, ezta? Praktika eta teoriaren artekoa, akademia eta gizartearena, bizitza pertsonala eta bizitza profesionala, nolabait U-teoriak batzen ditu aspektu guzti horiek. Tere, akaso zuk ere hartu nahi duzu parte, 5. urteko ekitaldian atentzioa zerk emantzizun esanez? Oso gustora nago adituak entzuten, baina begira, atentzioa eman zidan oso modu bisualean adierazten dutela U-teoriaren metodologia, nola gauzatzen den, zer segurazki orain gu entzuten aritu litezken entzuleak hori hariko dira galdetzen, ez? Eta hori nola egiten da, nola eraldatu liteke gizarte hau norberatik, ezta? Ara U-izkia, U-teoria, bai izki larriz edo txikiz, antxe arbel batean marraztu zuten, eta irudikatu zazue, U-izki hori ezkerraldetik goitik bera abiatu,
Eta hor nunbait, abiatzeko momentu horretan, burua zabaltzeko ahalegina egiten omen da, edo egin beharko omen lintzateke teoria honen arabera. Beruntz jota, erdiparean, bihotza zabaltzea da helburu, ingurua ikusiz, ingurua behatuz, uizkiaren barrenean, hor nolabait ere balantze moduko batean, beti behar du gauzak aldatzeko borondatea izateak. Eta gero, goruntza abiatu beharko genuke, ezta? Uaren bigarren lerro horretan gora, edo eskubi aldeko zutabe horretan gora, uizkiaren sortzeko alegia, uizkiaren eskubiko lerru horretan gora, sortzen hasteko garaia omen da. Apunteak ez dakit oso txukun, garbira pasatu gabe dauzkat, sortzen hasteko garaia. Ideia edo asmoren bat garatu eta gizartean aldaketaren bat eragitekoa. Entzundako entzunda, bai pasa saioan, teoria lantzen hasteko moduan note gaude TDD-ekin, zer iruditu zaizue? Ni nire zalantza ditut, Edozeun eremuan praktikan jar daitekeen gauza bat da. Gure taldean adibidez sortu ziren proiektuak oso askotarikoak izan dira, denetatik. Orduan, zergatik ez. Gauza bat esan dut agian txarto. Esan dut hemen Tabakaleran egia dela U-teoria ikasteko modurik onena nire ustez, baina Euskal Herrian ez badaude hainbat proiektu U-teorian oinarrituta. Adibidez, Bermeon edo Gernikan jakin badakigu egon direla. Erakundetan, nolabait, erakunde barnean eraldaketa dinamikak abiarazteko oso baliagarri izan da, hemen eta Eskozian eta unibertsitate askotan. Zuek adibidez, badakizuelako guri askotan gauzak ulertzeko zehaztasuna edo adibideak behar izaten ditugula, Arrit Antonio, nola eman duzue paus hori eta zertan gauzatzen duzue zehazki U-teoria gizartearen mesedetan, esan dezagun? Galdera. Ze galdera txikia, ez? Nik uste, lehen esan detena, U-teoria abiatzea pixkat pertsona erakunde gizarte moduan dazkaola olako puntu itxu bat edo, ez gana konturatzen hor dauna, eta da gu nundik aigean lanian, nundik aigean entzuten, da ze gure barruko ze estado edo egoeratatik aigean jarduten, ez? Eta nik uste kontzientzia hartze hori bakarrik, nik nola nahizu hain zuri entzuten, zehain nahi zentzuten, nire lehenoko ideologian oinarrituta, edo bentan irikitan zuri entzutea, zer dakat gorputzian, zuri entzutea izuten bitartian, irikitasun hori, nik uste edo zein momentutan eta organizazio batean edo maila pertsonalian zoen momentuan, oso baliotsua dela benetan, eraldaketa horrei leku aiteko. Ze bestela biziga beti iraganian edo lehengo ereduiek errepikatuaz. Eta honek justu esateuna da, guazen uan beragoa zela hortaz konturatzea, ze askotan ez dakigu hori ite deula. Behian gaudela guazen leku hori itea datorren nahi, edo etorkizunak eskaintzeko dakan horrei. Eta gora goazela, goazen ikusteak bai gure barruan eta bai inguruan ze aukera dauden proiektu berriak iteko, probatzeko, eskalatzeko eta benetan eraldaketa hori materializatzeko, ez? Orduan nik adibidez hori teorian utitan ere egunerokotasunean nola ekartzeten, asko da uan berako hortan, bide hortan, kontzientziazio hori, talde bileretan saiatu, igual ez hitz hauekin, baina nondik aiga entzuten, zer ga entzuten, noa aigea behiratzen, noa ez. Eta gero prototipazio edo saiak erabetan, beti hobekuntzarako eta hor lekuak iten, eta ez hainbeste iraganeko modeloiek errepikatzen edo. Aizu, Miramongo estudiotatik ez zaituztet ikusten hor nola zaudeten Tabakaleran, eta urtarrilan egin zenuten ekitaldi publikoan lagun batzuk hizketan ari zirela, beste batzuk plastilinaz eta beste hainbat objekturekin eraikuntzan bat egiten aritu ziren. Ez zarete horrelako zerbait egiten ariko hor bai pasa entzunez, ala? Esperimentu horretan ni egon nintzen, baina zoritxarrez ez daukagu hemen jolasteko ezer. Espazioa besterik ez. Ura pitxarrik besterik. Bonboi batzuk ere baditugu. Bueno, ari zarete osatzen, Baina, Ze funtzio du ariketa horrek? Ariketa horrek hasieran nolabait bildurtu ninduen, zen nik ez nuen ulertzen zertarako zen. Nik ikusten nuen plastilina eta gauzatxoak eta panpinatxoak eta hau zer da, baina... Eta gero, uste dut konturatu naizela zertarako balio duen. Nik erakunde handi batean lan egiten dut. Oso zaila da erakunde handi bat ulertzea, oso kafkiano izan daiteke, oso komplexua delako.
Baina nik erakunde hori eta gizartearen arteko harremanak hobetu nahi ditut. Hori egiteko behar duzu erakundeak bere burua kontziente izatea. Behar duzu the big picture, behar duzu sistema ulertzea nola funtzionatzen den. Eta horretarako, modelo, 3 dimentsiotako modelo bat, panpinak erabiliz eta ariak erabiliz eta momentu batean egitea oso tresna baliotsua izan daiteke. Ze, momentu batean ikus dezakezu, bizibilizatu ditzazkezu, harremanak, Ritak aipatu dituen angulo itxu horiek, eta onaino iritsi naiz ni. Eta nire ustez oso interesgarria da eskuak ere erabiltzea prozesu honetan, ez soilik buruan eta hizketan eta teorian geratzea, baina zerbait zure gorputzarekin, zure eskuekin, han plasmatzea oso interesgarria eta ikuspuntu desberdinak ematen dizu. Bueno, hurrengo batean, osagai horiekin, guztiekin arituko gara teoriaz, hasierako meditazioarik eta, tarteko eraikuntza jolasa, eta amaierako euri jasa eta guzti. Konforme, Antonio. Ondo iruditzen zaizue? Primeran, praktikari gabe teoria ez da ezer. Gaurkoz, mila esker, teoriaren zertzelada batzuk marrazteagatik hemen bai pasan, nahi duzuenera arte, Berena James, Ritalda Baldetreku, eta Antonio Casado. Zuri gero arte, Tere. Bai, agur denoi. Eskerrik asko. Aio.